Ikastola txikia da Azkaingoa, baina urterik urte handitzen ari dena irakasle eta gurasoen elkarlanari esker. Elkarlan horren azken emaitza Putxerriko Satorrak antzeslana izan da. Guraso eta irakaslek asmatua eta antzestua iparraldeko integrazio batzordearen aldeko ekimenez. Integrazio batzordea sehaskako elkarte bat da, eta saiatzen da albezain bat elbarrituak diren aurrak ikastoletan integratzia. Urtarrilan hasi ziren zer egin pentsatzen. 4 hilabeteren buruan antzerki lan bat prestatua zuten. Dagoeneko 2 aldiz eman dute jendaurrean. Mezua da berdela begiak ideki eta ikusi dezagun ez bakarrik gure bizia, bertzen bizia de. Eta laguntzeko jendeak eta... Gehiago da, historio bat baino, emozio batzu, poesia, irringarri zerbait, zerbait jendia onkitzen duen zerbait. Amabost sator dira, amabost sator dantzan ari direnak. Eta lujazpiko bizitik kanpora joaiten direnak. Dena espresiboa da, eskuekin edo aurpegiekin eta dena hola pasatzen da. Hitz gutxi, baina edozein hizkuntzetan ere ulertzeko erresa. Arras horrekatua da gure ikusgarria. Badira pasaiak aurrei zuzenduak, baina bertze batzuk bigarren gradutan hartuta helduek ere gauzak biltzen dituzte. Baserritarra belarra biltzen ari dela, sator mordoa agertu zaio belatzean, eta akabatzea erabaki du kalte egiten dioten ustean. Eskena honek ikuslearen bihotza ukitzea lortzen du. Dagoeneko, satorrak maitagarri egin baitzaizkio. Eta hor jendeak erran daukute, baina guk satorra ez dugu gehiago hola ikusiko. Eta uste dut gure taldean elbarritu bat ere hor zela. Eta jendeak ez dituzela elbarrituak behar bada berdin ikusiko. Azkainen izan zen estrainaldia. Beran urrengoa handik egun batzutara eta kanbon erakutsiko dute euren lana 3. ekainaren 14an, Sehaskaren 40. urteurren festan.